Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Ez da sartu izan du Donostiarrik zeruan, nunbait ez zuten meriturikan irabazitzen munduan. Kasuarentzat jangoikuaren justiziadan moduan, kondenaturik arkitzen ziran haiek danak infernuan. Behin bat San Pedro bultzaturikan zeruetara sartu zan, ta beriala presa guztian jende tartian gordezan. San Pedro berriz bila zebilen nunbait azaltze otezan, alegin Franco eginagatik inundik agerietzan. Donostiako zezen zuztua, izan zaitez zorionekua. Hiriarena danbolinakin jotzen ziranian hasi, Donostiarra danen artian saltoka zuten ikusi. San Pedro berriz arren ondoren egin baino lehen igesi, harrapatuta zeruetatik infernura zuten jetxi. Donostiako zezen zuztua, izan zaitez zorionekua. Arratsaldeon, kikilikon. Iepa, Josepa. Hola, karakola. Tira, Pepillo, garbi dago, publiko agurtzen badakigula ezta. Nik bai, baina zure rimak nahiko kaskarrak izan dira. Kaixo, karapaixo, Iepa, Josepa. Argi dago bertsolari kaskarra izango zinatekela. Aizu, bazuk ere ez daukazu Andoni Egañaren antza handirik, txoronpio? Begiratu arretaz. Erne guztiok! Andoni Egaña eta Pepillo Astondoa. Anai bikiak, igual-igualak. Bai ala ez. Tira, garbi dago, Andonik txapeldun handia ematen duela, hori bai. Eta nik zer? Zuk, asko jota, Tolosako udaltzaina ematen duzu. Tripa pixka da botatzea besterik ez zaizu falta. Gaizki hasi gara, Maitane, gaizki! Ai, egia zu kasu, horrela asko ze guapo zaude. Ni beti nago guapo, Baita txibiletonen galtzontziloak burutik bera jantzita. Ez da ia izango. Bai, Paraguai. Berela ikusiko dugu, Kendu txapela, mesedez. Zer lau,
Batmanen maskara! Zori, zure uniforme berria da. Ha! Ez zait motorista kaskori bat ere gustatu. Nahiago dut nire txapel filosofikoa berreskuratzen. Arratsaldeon, Juan Ramon? Nork aipatu du hemen filosofia? Neuk, baina deskuido bat izan da. Eta zu, nortzara? Rosita andereñoa, San Felipe eskolako irakasle moñoñoa. Aizu, poste naiz urte askotarako. Tren hartzera torri zara, ala? Niri taxixan ibiltzea gustatzen zait. Trenak mantxogi joaten dira. Triki-traka, triki-tron. Triki-traka, triki-tron. Hobe duzu bai zu taxian ibili. Nik ez baiti eta txozar itxusiei txartelak saltzen. Pepitxo, favorez, Pertsona eradetuei errespetua sortzaile. Rosita, laguntzarik behar duzu, ala? Txirri, mirri eta txiribiton famatuen bilari naiz. Eurekin hitz egin behar du lehen bai lehen. Kazetorri zara ba, txiribitonekin ligatzera. Niri aspaldi pasatu zitzaidan txorakeri horietan ibiltzeko sasoiak. Klase partikularrak eman behar dizkiet artistariei. Ea bengoz, paiazokeriak alde batera utzi eta probetxuzko pertsona bihurtzen diren. Ui. Txirrirekin ez hainbeste, baino beste bitxori maloiekin lan zaila edukiko duzu, Rosita. Hene, ni zu ezagutzen zaitut? Zu ez altzara txirri! Aizu, ni flautista hori baina askoz ere panpoxoagoa naiz, Orduan, mirri izango zara agian? Aizu, perretxiko horrek inurri bat ematen du ni bezalako morrosko baten alboan. Ba mirri ez pasara, eta txirri ere ez, argi dago, zu txiribiton zara. Bueno, 11 entzuteko jaioa gara. Aizu, King Kong gorilarekin konfunditu nauzu, gorila potolo batekin, eta hori ezin dut ametitu. Jesus, hau da humore txarra dakazuna? Ara, Rosita, behira, joan hortikan eta laster aurkituko dituzu txirrindur eta txiribiton. Kontxo, mila esker, jakin izan banu, enuen hemen zuekin hainbeste denbora alferri galduko. Atxo horrek burua nahastu dauka. Aski da, begira, eztabaidak alde batera utziko ditugu, bada garaia lanean hastekota. Bueno, eta zer egin behar dugu ba? Erratza pasa geltokian? Ez, mutel ez. Zozketa mundiala antolatuko dugu, gure gaurko lehiaketan arituko diren 4 ikazkin prestoak aukeratzeko, bai? Beraz, 6 ikazkin behar ditugu! 6 ez txotxolo, 4, 2 talde gorrian aritzeko eta beste 2 urdinerako. Ba hori, 2 gehi 2, 6. Tira, hala badiozue, zuentzat okerro, gaur ere ikazkinez betea dugutazakua, eta 4 aukeratuko ditu. Hori da, lehenik eta behin talde gorriarekin hasiko gara, ia ba. Irati Regero! Aizeatu, Irati! Haupa, Irati, zorika zorra! Torri! Zorionak, Irati, torrionera! Tira, pozik altzade. Ematen zuen, ez zenuela jokatu nahi? Bai, ala? Bueno, animo, Talde gorria osatzeko beste partaide bat behar dugu. Ia ba. Jonander Peña! Apa, Jonander! Zer, Jonander, pozik altzade? Tira, ba, animo, talde gorria osatu dugu ya. Beraz, orain ezagutu ditzagun talde urdineko 2 partaideak. Ean hor datorren gure gana. Jessica Fernández! Ona. Arratsaldeon, Jessica, ogotxu altzatoz. Bai, bazure taldeki ezagutuko dugu orain. Ea, norden talde urdineko 2. partaidea.
Josu Lizartza! Hala, hemen da! Korri! Kaixo, Josu, zer moduz? Bizikletaren bila? Bai, seguro bai, zaizue. Bi taldeak osatu ditugu dagoeneko, orain entrenatzera goaz eta gogoratu gero finalerdiak ospatuko ditugula, gero arte. Entrenatzera, Guazen entrenatzera. Kaixo, zamu zaudete, ondo. Seguru? Ez dakit, atzekalde hortan mutur luzeren bat ikusten dut. Tira denok! Gora, trikitron! Horixe da. Haize, egia alda olarin dela gutxi emakume xar bat gure bile dela hemen? Eta esan aldu bere izena? Bai, nola du izena? Nola? Rosita andereñoa. Ez zait ezaguna egiten. Baina zuek behin esango zenioten ni nor naizen, ez da? Eia esan lotxarik gabe, nor naiz ni? Irri bai, Euskal Herriko eta munduko pailazorik dotore eta jakintzuena. Zintzoena! Hermosa. Kaixo, txipirón. Kaixo, mirri. Egia esan, igual pasatu inaiz, edo zer gauza, txipiroia ez beste, izan ere, txuri-txuria ez, eta txipiroiak tinta beltza baitaukate, ez da, iretzat izan egokia, maindirerik gabeko fantasma, hori zehaizi. Eta ik, izkire ipurterrea dirudik, horixe. Bai, Mirri! Mirri, kontxo, geldik! Ago geldik, kontxo! Eta zue, lokartuta zaudete edo? Ez dira zue, ganorazko gietorrik eman, Kaixo, karapaixo! Ze gustora zaudete horrezeita? Ipurdiak bero? Bai, pa kontu zibili, arriskutxo baita, Purdia berotu iten da epelgoxo horretan, eta nahi gabe, ez da puiskarra botatzen, eta eserlekua ondatuta, noski. Ba, eserlekua ondatzen duena, tiente geratuko da, xutik, fastidiarse, Tira, mirri, meserez, Pepillo galtzaundi horreman jo idia okerragoa botatzen dituk. Stop. Premonizio bat izaten ari nau. Premonizio bat itxoin. Orain dela gutxi, hemendik emakume xar bat pasada gutaz galdezka. Ez aldagia? Izugarria naiz, banengoen premonitoria naiz. Mirri ez aiz izugarria eta ez duk premoniziorik eta 8 kuartosik izan. Andre xar bat gure bila da bilela zerak, zo dantzeriek esan zigutek, eta kitxo? Beharritxu, zerik honadi, Andonia izpuru baino gehiago itzaiten dukik. Penaz, etxue, eta txiripaz, emakume horri esan aldio zuen, garbi eta rekete argi. Nor den munduko pailazorik, bi horriena moñoñuna eta politena, aleian, nor naizik? Oize, supermirri, handia, parerik gabea! Entzun, mirri, egia da bihurria izela bai. Baina guapoa eta handia, tururu. Tururu. Galdetzen nahi zaizue, ea norden baute dakizue. Nola diozue, txirifondon! Txirifondon!
geldirik egon. Melontzio, geldirik egoteko. Pelas. Mesedez, erridikulo galanta egiten ari, xame, mesedez. Ume mokoa ematen du pistolarkin jolasean. Bai, ni lehenago pistolatxo batekin etorri nao, baina desberdina duk. Ni etorri nao, jolas belikoen kontrako kanpaina egitera. Eta, gainera, aldea xaok, Aldea xaok, Txirri, kakalardo xoso mikote honi adarra jotzea edo, mirri handiari, paregabi, burla egin nahi xatea. Adizkideok. Argi dago, Andere horrek oraindik ez gaituela aurkitu. Baina argi dago batez ere, gure Tolosako adizkideek ondo baina hobeto ezagutzen gaituztela, Ni batez ere. Deno nirekin batera. Ari, mirri lendakari. Ari, mirri lendakari. Ari. Nahiko. Iribiton potolon. Kentzun meserez. 3 gara hemen garrantzitsuak, oso garrantzitsuak. Adibidez, bailazo listo eta dotorena, zintzoena, ni neu, Txirri. Moñoño, bihurri eta zirikatzailea, ni neu, Mirri. Eta babarrun jale, turutaduna, Txirifondon. Txiribiton. Sagarra manzana, ikatza karbon, mujer Andrea eta hombre gizon. Xanti, txiribitero, xanti, txiribiton. Ninazue txirri, jakin zuta hon, besteak mirri eta txiribiton. Xanti, txiribitero, xanti, txiribiton. Ona entzuntzazue nire izena, mirri da munduko guapoena. Xanti, txiribitero, xanti, txiribiton. Hau dugu gure txiribiton. Xanti, txiribitero, xanti, txiribiton. Sagarra manzana, ikatza karbon, mujer Andrea eta hombre gizon. Xanti, txiribitero, xanti, txiribiton. Xanti, txiribitero, xanti, txiribiton. Ea, entzun guztiok, zerri da hau? Erantzun zuzena, zenbat dira bat gehi bat? Harrigarria, asmatu egin duzue. Ze kolore dauka itxasoak? Jesus, hori da talentua dakazuena. Urrengo galdera. Nola egiten dute zaunka zakurrek? Demontre, filosofo hutsa zarete. Ea, entzun arretaz. Ogiaz aparte, ze beste osagai behar dugu txorizo otartekoa egiteko?
txiribiton ez da? Jakina, sarritan esan didate, 3 horiek tonto kompletuak direla. Eta zuek oraintxe demostratu duzue oso argiak zaretela. Aizue, kasualitatez ikusi aldituzue. Hau da marka? Euren bila jarraitu beharko dut orduan. Gero arte? Iepa lagunok, hementxe gaude dagoeneko! Kolazaren garaia! Lagunok, sekulako finalerdiak gozatu ahal izango dugu. Entrenamenduan oso maila altua erakutsi baitigute gure gaurko partaideek. Lehenengoak Irati Regero izena du. Irati, zenbat urte dituzu? 10. 10? Aizu, galdera bat eta egia esaten nahi dut, Motxila ala bizikleta. Bizikleta. Bizikleta, ez daukera makala. Eta bigarren partaideak zer dio, Jonander Peña, zenbat urte dituzu? 6. 6. Jonander, motxila ala bizikleta? Bizikleta. Bizikleta, tira lagunok. Talde gorria azkar etorri zaigu, baina gogoratu horretarako finalera pasatu behar dugula, beraz, animo eta zorte hon, txaloa beraientzako! Primeran, eta orain talde urdina ezagutuko dugu. Jessica Fernandez azteko, zer moduz neska ondo? Bai. Konta iguzu zein den ikastolako zure ikasgairi gustokoena. Artezkuntza. Artezkuntza, ara eta zergatik? Marrazten gustatzen zail delako. Marrazkilaria, izue, artista, hemendik, primeran. Eta Josu Lizartza hemendik, kaixo Josu. Kaixo. Zein da ikastolako ikasgairik gustokoena? Gimnasia. Gimnasia, ondo. Zein da zure kirolari gustokoena? Xabi Alonso. Xabi Alonso, ederki, beraz artista eta kirolaria. Eta gure 3. artista, Felipe, ator! Finalerdikin hasiko gara, berehalaxe. Hementxe jarriko gara, eta Iratirekin hasiko gara. Bai, Irati, hartu zure lekua, hortxe daukazu eta. Eta nahi duzunean, animo! Venga, Irati! Iepa, oso ondo! Ederki, Irati! Ui, animo, Irati! Ui! 3, oso ondo! 4, ederki, Irati! 5, ez dut neska, hau da indarra! 6, ene! 7, oso ongi ari zea! 8, 9, Eta etorri Irati! Tira, primeran aritu zara Irati. Iratik 10 sartu ditu eta orain Joranderren txanda da, beraz, Jonander, hartu zure lekua hementxe daukazuta, hementxe daukazu, eta nahi duzunean. Aupa! Ui, iaia sartu da, aupa Jonander! Ui, iaia indar pixka gehiagoekin! Ui, bat, ederki, hasi zara! Ui, animo Jonander! Aupa, 2, ederki! Ui, 3, oso ondo motel! Ui! 4, oso ongi! 5, zika Jonander! 6, aupa Jonander! 7! 8! Aupa, Jonander! Etorri Jonander! Tira, Jonander, gaizki hasi zea, baina ederki bukatu duzu, Jonanderrek 8 sartu ditu. Orain, talde gorriak itxaron egin beharko du, talde urdinaren txanda baita. Talde urdina zuen txanda! Tira, bai Jessikarekin hasiko gara, beraz, Jessica, nahi duzunean! Aupa, Jessica! Bat, ederki hasi zea! 3, ene! 4! 5, dena sartuko dituzu neska! 6! Ui! Ai! Indar pixka gehiagorekin! Ai! 7, ederki, haupa Jessica! 8! Ederki, etorri Jessica, etorri enera! Hementxe daukazu zure lekua! Tira, bai Jessica 8 sartu ditu eta orain Josuren txanda da. Hartu Josu zure lekua, eta animo eman indabarekin! Apa, Josu! Ba! Ederki hasi zea! Ui! Animo, Josu! 3! Oso ondo motel! 4! Punteria! 5! Ederki! Aupa, Josu! Ui! 6! Aupa, Josu, animo! 7! 8! Hori Oso estiloa motel, motel! ederki aizea, Ui! Ia ba! Ederki! Oso ondo, Josu! Ederki balagunok, lehiaketa bukatu da, guazen denak aurrera, guazen aurrera! Tira balagunok, semifinala nola geratu den ikusiko dugu. Torri. Talde gorriak
hauxe egin du. Iratik 10 sartu ditu eta Jonanderrek berriz 8, beraz guztira 18 dira. Txaloa, beraientzako ederki egin dut eta, Eta bigarren finalerdean ikusi duzue Josuk 9 sartu ditu eta Jesikak berriz 8, 17 ikatz pusketa guztira. Justu, baina finalera gu pasatuko gara. Talde gorria, zorionak! Aizue, baina programa hontan ez da inor oparirik gabe joaten etxera, beraz datozela opariak, ara, eta motxila banera mango duzu etxera, eta txalo handi hau zuentzat. Ederki egin dute denek. Lagunok, lehiak eta ez da bukatu, oraindik finala jokatzear dago, ez aztu, gero arte, bera lezera gara. Zer? Gustatzen zaizue Andereño Rositaren eskola berria? Polita da, eta txukuna. Orain, 3 ikasleak ekartzea falta zait. Zuek zer uste duzue? Agertuko direla? Bada ez bada, denon artean deituko diegu. Ea, behingoz etortzen diren. Ados? Deitu ozanki orduan. 1, 2, eta 3. Kaixo, zu altzara, Rosita? Bai, zuen irakasle partikularra izango naiz aurrerantzean. Rosita pituxita. Kontuz, Mirri, gaizki hasten bagaitu, gaizki bukatuko diagu, ni nauzu txirri, zure esanetara, Rosita. Eta beste bi hartaburu haue berriz, Mirri eta Txiribiton. Pelota. Ea, mutilak, seriotasun pixka bat, jarri zuen eserlekuetan. Bi arau jarriko ditut bakarrik. Lehenengoa, zuen ikaskideak errespetatu behar dituzue. Horrela, talde polita egingo dugulako. Mirri, Txiribiton, mesedez! Zagutzen geldik, kontxo! Baina, maiak garbitzen ari gaituk eta erdien jartzen naiz, flautas, papeles. Eta bigarren araua. Eskola honetan ni naiz nagusia. Eta beraz, ondo tratatu beharko nauzue. Mirri, Txiribiton! Amaitu dira txantxak. Lehenengo ikasgaia landu behar dugu. Poesia. Olerkiak. Hartu arkatza eta kuadernoa, eta utzi imaginazioari dantza egiten. Txirri, ekin lotxari gabe. Bai, Andereño, gure Andereñoa da Rosita. Txikia, xarra, baina polita. Gustatzen zaio poesia, artea, inoiz ezpaita itxusia. Bikain, Txirri! Bikain! Gabriel Arestiren estilo berbera dakazu. Mirri, zure txanda? Txiribiton da potoloa. Eta Txirri txotxoloa. Pim, pam, pum, Mirri txapeldun! Pim, pam, pum, Mirri txapeldun! Bitzetan esan da, ikara garria. Bitzetan esan da, kalapita mundiala. Txiribiton, zuk pertsona sentikorra ematen duzu. Jaupera, Txiribiton, errima behintzat ederki aukeratu duke, purrut. Eskasa, Txiribiton, oso eskasa.
martxa honetan zuk eta Mirrik ez duzue karrerarik egingo. Beste ariketa bat egingo dugu. Oraingo honetan, abesti labur bat asmatu beharko duzue. Musika eta letra. Txirri, ekin lotxari gabe. Bai, Andriño. Kantatutzera noa bertso bat edo bi, gora ordiziata aupa baizaldi bi, gora ordiziata aupa baizaldi bi. Bravo! Bravísimo! Benito Lertxundi baino beto! Mirri, zure kantu entzuteko irrikitan nago? Ni kantua, do, re, mi, andereño ipurtandi, fa, xola, ikusten saiola, beti zutalderako fitxatuko naute, Bai, instrumentua leku batetik bestera eramateko hartaburua. Txiribiton, zure kanta? Melodia oso polita dut, baina letra erdipurdikoa! Bukatu da! Akabo! Ezin dut gehiago! Notak emango ditut eta kitxo! Ea, zutitu zaitezte mesedez! Zorionak, Txirri! Zu zara fundamentu apur baduen bakarra! Tori, urrezko diploma! Tori, txikito, zure gaurko afaria, kalabaza erraldoia! Eta hau zuretako basapiztia, ea hurrengo klasean arreta gehiago jartzen duzun? Victoria, Victoria, aborrantzado Toria! Adiskideok zuen erakustaldi patetikoa ikusi ondoren gaurkoz bukatu dira klaseak. Bai, etorri nirekin eta etxeko lana jarriko dizkizuet. Protagonisten artean lehenengoa Irati Regero dugu. Berak 10 urte ditu eta platerri gustokoena kaneloiak dira, ezta? Eta gaur batzuk janditu indartxu etortzeko. Bizikleta kostara kosta irabazi nahi duelako, beraz, animo, Irati eta txaula beretzako. Eta nor dugu bigarren finalista, Jonander Peña. Mendizalea morratu omen da, Murumendi eta Uzturre oso gustoko menditu. Bazkatzeko makarroiak ere bai. Eta hemendik bere adiskide Mikel eta bere adiskide Eloi agurtu nahi ditu. Beraz, txalo zaparra da bat, gure Jonandertzako. Eta finala jokatzeko Felipe besterik ez zaigun falta, beraz, etor dadila, jau! Ara, final zaitezke, beraz, zure lekuak hartuko ditugu. Lehenengo, Iratiren txanda da, beraz, Irati hartu zure lekua, eta animo nahi duzunean! Aupa Irati! Aupa Irati! Ui, iaia, animo! Ui! Aupa Irati! Ui! Animo! Ui! Ia Irati zarroi! Iaia, sartu da, ia punteria hoi? Bat, ederki! Ui, animo Irati! Iaia, sartu da ere, iaia, pixka gehiagorekin! Ui, animo Irati! Ui, ederki Irati! Tira, lagunok ikusi duzue, Iratik bi sartu ditu, eta orain ikusi ezagun Jonanderrek zer egiten duen, beraz? Jonanderrak zure txanda, Jonander! Zure txanda da, beraz, hasi nahi duzunean! Animo, motel! Epa! Bat! Ederki hasi zera, Jonander! Bi! Jesus, motel! Ui! Animo! Iru! Ederki, Jonander! Lau! Bikain!
Bost, ongi! Sei, Jesus, motelau da punteria. Zazpi, haupa Jonander! Zortzi! Bederatzi! Ama! Oso ondo, Jonander! Amaika! Tira ba, Jonanderrek amaika sartu ditu. Guatzen danak aurrera, eta ikus ezagun zer gertatu dan finalean. Iratik bi besterik ez ditu sartu, eta Jonanderrek amaika beraz irabazle bat badaukagu, eta Jonander da, zoriona Jonander, eta... Aupa, Jonander! Opariak non daude mesedez? Ara! Iratik ere derki egin du, beraz, ez dugu eskutxik utziko, iratirentzat raketa polita bata. Eta Jonander, gure txapeldunak, bizikleta dotore hau eramango du etxera. Aupa, Jonander, txapelduna. Tolosako parketan jolasteko aprobetxatuko dugu. Gero arte, Edertik pasatuko dugu, Irati? Ea, lagunak, urrena kantatu behar dugun kantuaren protagonista, nola du izena? Nola du izena? Ba, hoize bera, Jose! Pepe esaten diote batzuk, baina Jose, primeran, erantzun zuzena. Eta nongoa da, Jose hori? Baina ona, Mondragoikoa. Primeran, erantzun egokia, Mirri eta Txiribiton. Beraz, ze kantutaz ari gara? Hoize, Jose Miguelen batelan, txitxarrua eta berdela. Ez, motellak, ez. Eix, babolio, eix. Jose Mondragon. Jose Mondragon da aukeratu dudan kantuaren izena. Jose Mondragon. Jose Mondragonek dauko katua borgala, Geurean bezako tamonona, hain bere targala. Ai, si, ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque txutxuliano. Berrogeta mar erralde Zerbait gutxiago, erratako pisu eta monona pixaturik dao. Ai, si, ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque txutxuliano. Anaiari bialdu notxan Erregalu mortzila, Espainiako ipatuta monona Andabil mutila. Ai, si, ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque txutxuliano. Surmintzeta belarrixak ondo gordetako, Auzoko gentientza monona San Cristobaletako. ai, si, ai, no. Marquero niño, marque chuleta, marque txutxuliano. Ai, hau dugu mori hau patxin. Kaixo entzuleok, Potzin eta Patxin irratia zuekin. Albiste berriekin gatozkizue, gaur Gorbeiako ikurrina jokoan izango dugu. Trainerak, arraunlariak eta giro bikaina itxasertzean. Laister, estropadak jokoan Potzin eta Patxin irratian. Ea, Patxin, nik ez dut oso ongi ulertu zezan dune. Estropada Tolosan, hoi garai batean zen. Gaur estropadak baizea. Ea, non daude bat trainera horiek? Zuek ikusi aldituzue trainerak? Non daude? Patxin, non? Non esaten dute? Aiba, prez daude dagoeneko eta hau marka, hau. Aiba, Patxin, begira. Beno, nik esango dizuet laizterketa egiteko zer behar degun, Begira, hemen dauzkagu, balizak. Eta balizen inguruan, ziaboga hartuko dute, denok ulertuta. Eta beraiek esan behar dute, 1, 2 eta 4 eta laizterketa hasiko dugu. Denok prest? Ozen! 1, 2, 3 eta 4 eta orain animatu esan, Orio, Zumaia, lagundu, ez da entzute! Eta Orio txapeldun!
Osta. Ai. Hau lan hau, nekatuko ziren. Ai, ba, gehiago entrenatu behar da, Gutxi xamar entrenatuta. Etorri, honea, etorri, begira. Nekatuta daude, nekatuta. Torri, eseri hementxe. Ai, ze nekatu aurpegia, Bai ala, nekatu aurpegia daukate. Ai ba! Eraban nekatuta. Tori, beste aurki bat, tori. Eseri, torri nirekin, torri. Hementxe, eseri, lasai, Aulkia ez du apurtu. Ai, izerdia legortzeko, ze ondo, Beste honek ere bai. Ai ba, izerdia legortzeko. Ai, izerdi patxetan. Ara, patxin. Zer da hori, patxin? Ze goxua. Amaiketakoa meriendatxo bat. Kano? Platera garbitu behar dituzte. Ara, baldakizte nola garbitzen dian platerak. Ea ba, dizdira egin behar dute, Dizdira, Alde batetik eta beste aldetik begiratu nola garbitzen den ikusteko, Ea nola garbitzen den ikusteko. Ongi ari dia, Beste aldeare bai? Ai ba, dotore. Ea, nor bukatu du? Beste bat. Oso ondo. Zuk ere bai? Ba, beste bat. Tori, beste bat egin bat. Zer? Asko falta da? Ya está. Oso ongi. Haupa, Patxin, zer gertatzen da? Ai ba! Patxin, eta erortzen bada? Ez alda eroriko! Zuek esan Patxin kontu zibili! Eroriko zaio berdea, gorria, urdina. Ne. Patxin, zein eroriko zaio? Ea asmatzen dezuen, urdina, gorria, berdea. Ai. Patxin. Tori. Ai. Erori zaio dagoeneko? Ez zaio erori. Ai. Urdurinago. Tori, Patxin. Gutxi falta da, Patxin, gutxi falta da, urdurinago ni. Ez diozu ezer esaten, ez aiuzue gorria, urdina, berdea. Gorria. Tori, Patxin, ai, eroriko zaizkigula. Torri, gauzatxo bat egin behar dugu. Karri eskutxo bat hemen. Ai, ze ongi, este eskutxo. Fuerte. Ui, kontuz. Erori zaio, Patxini? Ez. Ai, sorte ona daukagu, Sorte ona, Begiratu lagunei. Horra begiratu. Grisa, erori zaio? Ez sorpresarik ez, Ara, zer gertatzen da, Patxin? Zer egin behar dugu gure, Patxin? Ai, ba, kontuz ez begiratu. Ai. Zer gertatzen da? Horrela ziago. Ai, ene, hau zaitasuna. Ai, zaitasuna. Artista. Osta. Ara, niretzako ere bai, Patxi. Ara. Eta orain zenbatu behar ditugun, zenbat plater ipini ditugun, Hasi. 1, 2, ozenago. Eta 6. Eta gure artista hauek agurtuko ditugu, meriendarik ez dago, baina gure esker honeko txalo hori zuentzat. Etxeri, eskerrik asko. Ai, ongi, hau lana, zenbago. Zer gertatu da? Patxi!
Andereño Rositak gauza ikaragarriak erakutsi dizkit. Haren esanak arreta zentzun da, zuen aurrean gauza izugarriak egitea lortuko du. Ikusine dituzu ez, da? Zaudete, zaudete. Itzela, ez da? Baina hau ez da dena, gauza gehiago ere badira. Nire kapel magikoa, adibidez. Nire azken asmazioa. Nire kapel magiko hau jantzita, inguruan dauden guztien borondatearen jabe bihurtuko naiz. Dotore, ez da? Azenolako inbidia pasako duten Mirri eta Txiribitonek honelaxe ikusten nautenean. Kaixo kuadrilla, aizuen gauza bat, Kontuz, Txirri babalore horrekin topatzen baxarete, Deskuidoan, babukeria kutsatuko dizueta, Oso kutsakorra baita, Deskuiduan niri buruz ari alaiz hitz egiten, Mirri? Jopela, ze piura, opera kantaria ematen du. Montserrat Caballé! Alegia, Ainoa Arteta bikoiztuta. Nahastutago, Mirri. Ni naiz opera kantaria, ni erregea naiz. Munduko mago guztien erregea. Noski, Merlin Pitilin. Ez, Mirri, ez. Jantzita daukadan kapeloni eskerrak, ire eta hemen dauden guztien borondatearen jabetasuna lortuko dut. Hori ire txorizo itako baduk, Eta hori ez du kapela magikoak, egin ez ere sakarrontzi bat buruz bera jarrita. Eta Ez du. irapegia itxuzitu itendik, lehendik ere itxuzia basen ere. Ez duk sinesten beraz, ez da? Nik ire arrokeria beste igestia sinisten. Orduan, entzun ondo, esperimentu parapsikologiko bat egin beharko dugu. Baina, esperimentu supositorio logikoa, ez da gustatzen, eskuria ematen ziak eta ipurdian. Entzun ondo, Mirri, entzun ondo. Hau da nire pronostikoa. Nire tronu honen gainera igoko aiz, eta ni inguruan bueltak ematen hasiko naiz. 3. buelta eman baino lehenago, hortik jeitsi egingo aiz. Seguru nago, seguru. Noski, bultzak ainez, arraxadu pa erortzea? Ez dut tutik ere ukituko, ez dut aulkia inundik ere ukituko, Mirri. Ez. Komprome, apustu egingo diagu orduan. Zer jarriko dugu jokuan? Gure orea jarriko dugu jokuan. Zer da hori? Entzun ondo. Irabazten duenari, gure Tolosako adiskidek, txalo handi zaparrada bat emango diote. Eta galtzen duenari berriz, purrusta da itzela, nahi alduzue? Komprome, hori miliska dut asaok, Baina. Ea ba, Mirri. Jorroko! Ondo da. Eta orain zuen laguntza behar du. Indar magnetiko eta elektrostatikoak martxan jar daitezen, nik bueltak ematen ditudan bitartean musikaren erritmoa eramango duzue zuek denok txaloka. Ados? Ea ba! 1, 2 eta 3! Eman dut lehenengo itzulia, eta Mirri oraindik hor goian dago. Mira, bizkor, bigarra ematen hasi. Txaloak berriro, 1, 2 eta 3! Txirri,
ire magia hori etzabileke, nik uste diat, supositori hori kadukatuta dagoela. Mirri, oraindik hor goianago bai, baina jeitsiko aiz. Nik ez dudalako 3. buelta emango. Ze, txirri, atxeden txiki bat hartzen edola? Ez, Mirri, ez, ni erabat atxeden duenago. Hortik jeitsi beharko duk, nien naizelako hemendik mugituko. Zein badukola, arnaz pizko bat hartzeko ilundu arte edo hemen gehatuko aiz geldirik? Ez, Mirri, ilundu arte eta bihar goizer arte behar bada, baina hemendik ziplo, naiz mugituko. Inauteritarako ere? Ez inauteritarako, ez gabonetarako, ez da San Juanetarako. Hortik jeitsiko aiz, aspertuko aiz, baina ni hemen egongo nau geldik. Eta txalo handi hori txirrirentza! Mil esker, eta mirrirentza berriz, purrusta da itzela, ea denok! Ez dago eskubiderik, trampaduk, salaketa jarriko diet, bailazoen epaitegi konstituzionalean. Tera, Mirri, txantxa bat besterik ez duk izan eta, ontxo. Txantxa, niri txantxakitea isugarri guztan zaidak, isugarri. Baina nik beste txantxakitea, ez beste niri egitea. Ato, belaiz, alde. Jaun Andreok, Tolosako adiskideok, zuen aurrean munduko mago guztien erregea, Mirri! Orain, gauza bakarra falta zeidak nire supositoriologia erakusteko. Artaburu bat behar diat. Mesedez, txibiton, errespetua. Ai, primo nizio bat xaukeat. Txibiton, primo nizio bat xaukeat. I aulki horren gainean igoko aiz, eta ni itzul binguruka hasiko nau, eta hirugarren ingurua bete baino lehenago, jaitsi egingo aiz, nire indar supositoriologikoaren indarrez. Konforme bai alaiz, apustu egingo diegu gainera, nik irabazten badut, txalo handia egingo diate gure lagunek. Eta hi galtzen baduk, purrusta da izugarria egingo diate. Konforme? Zigura. Hau bauka, zuen. Arra. Mesedez, zuek lagundu indar supositoriologikoa biltzen. 1, 2 eta 3. Bat! Txiribiton oraindik ez da jaitsi, eta harrigarria badare, aulkia ez da buskatu. Bigarrenari ekingo diogu. 1, 2 eta 3. Txibiton oraindik ez da jaitsi, lasai, jaitsiko aiz. Nien aizelako hemendi mugitu ere egingo, hemen txeketu nau. Geldik. Inaskatuko ez lehenago. Argizagoka, une guztain zeidak magia hau, Polita, baina hortarako ere burua behar da, indar sakona behar da. Edo zeinek ez du hau azbatzen, Edo zeinek ez du hau txukun egiten. Pelaz hau, kategorizu kontua da. Guzti uzaiko zua, ere etxena baitzen. Otarteko egalaria, izue. Hau ze bai magia, truk.
Torna. Torna, batu. Eta hirugarren itzulia! Txaloa beraz, Txiribiton erregarentzat! Eta Mirrirentzat, Purrusta nagusia! Bai, Ederki, Txirri, gauzatxo bat esan behar diat. Zer? Hori nire magiaren txabola duk, ezta? Ai, nire konsulta magikoa. Ba, oso eskerronekoa naizen ez? Opari magikoa ingo zioat nire txabola magiko horri. Ikusiko dut. 1, 2 eta 3! Zer iruditu? Zer iruditu zaidan? Nazkante bat aizela hori iruditu zaidan eta harrapatuta txikitu. Fastidiatxe! Pepillo, baina zer egiten duzu globo horiekin? Orain zer, zirkoko artista bihurtu zara ala? Erronka berezi bat proposatu nahi dizut. Ea nork puzten duen lehenago globo ziztrin hauetako bat. Hori oso erresa da, mutil. Ederki. Hasi egingo gara orduan. Triputa malgarri izan duzu. Ez dago eskubirik. Arraroa. Ez hasi purrustaka, bestela, gurekin trenen igot etorri barrean, korrika etorriko zarata. Lasai. Mundu guztiaren aurrean onartuko dut, berdinkete egon dela. Empate, ados? Lotxagabea. Eman egurra txiribitu herri, bestela zure txapela hortera hori erre ingo dizuteta. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Arrantzalea naizta, ez daukat dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren axemean, kapote zarrakin, konejoan dirudi, beren bizarrakin. Arrantzalea naizta, ez daukat dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren axemean, kapote zarrakin, konejoan dirudi, beren bizarrakin. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai,